zen gerora, iesetan joan izana. Etzen mugarik naiz paperetan, gero egin zuten marra. Estraperloan arata ona, edo elkarri joz adarra. Gure aurrekoek ondo zekiten, elkartzeak zun indarra. Gaur egun ere somatzen dugu, elkartasunan beharra. Zer bada, horregatik gaude hemen, garai bateko giro jatorrak hartu dezake atxeden. Aulki hau ere gu elkartzeko, itxura honeko hemen. Ea orain harreman berria, zer moduz asentatzen den.